Zarropilek Bilbokoak omen die. Bueno, oantxe botarak erra. A ber, bi lenguzu izan ziren, suitzarrak. 1913an Bilbora etorri ziren. Zu daukasun berzi... Mille? Beratzideun... Mille? Ez, 1813, parkatu, jode. 1813, bale. Naztu inaz. 1813an Bilbora etorri ziren. Suitzarra pilak. Lehenengo negozia bakuze jarri zuten salgai? Zer saltzen zuten lehenengo? Zerekin saiatu ziren? Hauntzez nia. Error. Ez zuen funtzionatu. Eta orduan Bilbon hasi ziren lehen kafetegiak eta agertzen. Eta 1880 urtean kafetegi ireki zuten. Kaie Korreos inguruan, Kaie Korreos dauen inguru hortan. Ondoa, egite zuten, gozo opilak eta egite zituzten, kafetegi bat zegoen pegauta, eta espezializatu ziren, rusoak, bakizu zer dien rusoak, hori merenge lehorrak eta egiten dienak, oso bilbokoa da. Pastela rosa, oso bilbokoa dela, eta esne boioak, esne opilak. Zer, azkenean, suizoa esne opil bada. Baina, suitzarra zien ez beraiek, suizoak hasi ziren deitzen, suizoak, eta zein zuten beraiek? Gurinakin gaina bete zuten. Horren famatu inzien, 1800 da berrota bostearo, Madrilera juntziela, eta frankiziero, baina 50 iritsi zien iristea. 50 dende iriki zituzten hauek, eta bat tartean oso famatu izan zala, suizoena gaina, pasteleria los suizos, Madrilen. Eta horti dator, ustea suizoak Bilbokoak dira, Bilbon sortu ziren, eta beraiek Bilbon hasi ziren dana. Bai, jaione. Idatzi eta deustuko batek horratzean holan esaten dizu. Vale. Eta deustuar batek hori esaten badu, tomateroak, beraiek. Arritxuna, benetan, historia harakatzeko garaien bai ikusi du, Madrilen zeukela jatorrie, el suizo kafe el suizotik. Bai. Eta bertan ospea... Eta nondik etorri ziren? Vale. De Bilbado. Madrilekoa baku zeinan. Suizoa, bakizue suizoa dela, hola, morobila eta azukreak, gure boioa betik, Madri. Bat nola dagoen erdian, hola, mosketa bat daukala eta azukrea bebai. Hori Madrilekoa da, el klerigoak ero ditzen diete olakoen bat. Eta hori da, boioa bai, iman beharrean forma luzenga, ite zaioz, luzenga eta txak, moztu iten zaio laban batekin, eta horra azukrea, glas azukrea normalien botatzen diote. Eta hori, Madrilekoa, hori Madrilekoa. Guria, boioa mantekillakin. Gure txeko ja ikasi edauki onuzkia. Oze esaten da olakotan? Amen. Zigorrek esana? Amen. Baiez, eta oso gurea da, egia da, nik uste dut, aletibika baino gehiago dela, lehenago sortu zen bintzat mantekillasko boioa. Eta egia da, Horaziok, hemen Gipuzkoan da ez da baino oikoa, zujuten za, oin gertatu zaio, lantaldekoei. Jun grabatzea Tolosana, gozotegi batera jun, eta ikusi holan gure boioa moduan da, zer dira mantekillasko boioak? Ez, hori Bilbokoa da. Guk hemen suizoa dauzkau. Txak, eta hori erantzut. Eta, Horaziok hemen behin baino gehiagotan, esan digu, ez? Bere maixuero, gozotegiko, aizpurua gozotegiko, nauzie Bilbon ikasi zuela, eta horregatik berak zarautzere ekarri zituen, karolinak, boiuak, eta guretzako, gaina ez diogu gurinezko boioa izen da, boioa. Besterik gabe? Boioa, boioa. Eta hori bai, Bilboko gozotegi bakoitzak dauka berea, bere errezeta. Eta hortan amorratu egia, guri gustatzen zaizkigu hemengoak eta ez guri bestekoak eta beraien artean jendia pike. Bai, Pike